Ekimen zabal bat bada, ezta? Bai, bada. Iruñean alde zaharrean dagoen entitate bada, eta, naiz eta ezagunena jantokia den baliabide gehiago ditugu. Hola labur esan da jantoki alde batetik, gero despentsa edo biltegia ditzen dioguna familiendako, eta gero ditugu bigarren eskuko bi denda. Bai, hori da, bigarren eskuko bidenda horiek baliatzen ditugu alde batetik ez, jantoki eta biltegiko erabiltzaileentzako, ara joan daitezen arropa erostera naiz eta doainik den haientzako, eta gero publiko zabalarentzako haiek ordaindu behar dute, eta modu horretan etekinak ateratzen ditugu beste baliabideak mantendu ahal izateko. Erabiltzailez aparte, gutako edo zein ere pasa daiteke denetatik, ezta? Bai, hori da. Eta horrela, Mikenek esaten zuen bezala, lortzen dugu beste proiektu edo baliabideak mantentzea. Okerretzanago ere, baduzue aurrekin aurren eskolatzea inartzeko eta horrelako proiekturi bada zuenean edo ez? Ez, iraganean bazegoen, baina hori momentu honetan ez dugu ez, momentu batean ikusi genuen denerako ez zuela ematen ez, eta horregatik dira garrantzitsuak baita ere horrelako ekimenak ez, zen beti gaude irekiak edo zein proiektu martxan jartzeko momentu honetan gure funtsan zentratzen gara, eta hori bada elikadura, ez? Gero egia da familientzako egiten direla tailerrak eta horrelakoak, eta gure lokalak ere erabiltzen ditugulako bestelako ekimenak egiteko, ez? Eta hor, biltegira doazen familiak elikagaia jasotzera, badituzte aurrak eta gazteak, adingabeak oro har, ez? Eta, haientzako egiten dira gauzak, eta zentzorretan, hainbatean bagara igualzuk aipatu duzun hori, ez? Eta geneze osasun du Paris Iluseigo proiektuak bera. Ze osasun duen,